Aretoa horrela ikusita oso pozik gaude. Gu beti gaude adi gure sektorean zer gertatzen den ikusteko, batez ere erakusleei dagokienez, guk haiek ordezkatzen ditugula. Tira, Donostiako zinemaldian askotan egon gara, eta oso pozgarria ikustea nola doen, aldatzen, bilakatzen eta nola aldatzen diren gure sektorearen perspektibak. Eta pelikulen eskuragarritasunari dagokionez, adibidez, gaur egun ez dago arazorik gehiago. Berbada lehen iraganean bazeuden arazoak. Baina gaur egun ez. Gaur egun pelikulak, filmak eskuragarri daude oroar, hori irabazi dugu, eta orain zer lortu behar dugu? Orain lortu behar duguna da, publikoak film horiek ikustea. Guk gai horretaz hitz egingo dugu gaur goizean, hainbat ikuspegitatik. Eta horregatik oso pozik nago panel hau dugulako, adituen panel hau dugulako, eta gure moderatzailea ere hemen dugulako gurekin. Zazpen txiki batekin hasiko gara, eta gero haiei emango diet hitza, haiek jarraituko dute. Besterik ez, gogoraraziko dizuet, hemen bildu garela, gai bati buruz hitz egiteko, elkartuke bati buruz hitz egiteko. Gure leloa hori da, hitz egin dezagun, hori da gure leloa. Eta saio hau interaktiboa izan dadin, nahiko genuke. Beraz, amaitzen dugunean, komentarioak egiteko tartea egongo da, eta galdera erantzunetarako denbora utziko dugu. Beraz, dozein kasutan, zalantzarek balego, zalantzaren batzuk gelditzen bazaizkigu, aurrera, zuen perspektibatik zerbait. Aipatu nahi baldin baduzue, amaieran eukiko duzue, aukera, mikrofono ilalambriko bat eukiko horretarako, eta aukera eukiko duzue, esaten dudan bezala. Esaten dudan bezala, alik eta saiorik interaktiboena eduki nahiko genuke. Naiz eta goiz den oraindik ere, baina tira, pilak piztuta eukitzen baldin badituzue, prest, egongo zarete. Guazen panelera. Egunon, Michael Gavins da nire izena, eta nik ordezkatzen dut erresumagatua. Dagoeneko ospetsu egin den erresumagatua. Tira, segura asko, Brexita baino lehenago hause da nire azken aukera zuen aurrean hitz egiteko. Eta ez dakit behar bada 2029-rako laino itxaron beharko dut ona itzuli izateko, auskalo. Baina nik ez dut Brexitari buruz hitz egin nahi, izan ere Brexitak Fawlty Towers izeneko programa britrainerra gogorarazten dit. Baina tira, kulturari buruz hitz egin nahi dut, oso gauza ezberdina da. Eta zer nolako lotura dagoen audientzia eta Europako kulturen artean. Hori aztertu nahi dut, erresumagatuak bezu garbi bat bidaltzen du gaur egun. Esaten du, galdetzen du, ea kulturarik baduen gaur egun jendeak gure gizartean. Hori da nik neure buruari galdetzen dio dana. Eta batzuetan astu egiten zaizgu eskaripeko bideoa. VOD deritzona, eskaripeko bideoa. Hor, ikusten duguna da, audientziak inplikatu egin behar ditugula. Zertarako, VOD deritzon modalitate honek funtzionatu dezan. Kontua ez da bideoak nunbait metatuta uztea, ez. Kontua da audientziengan interesa sortzea, bestela honek ez du funtzionatzen. Beraz, Europa Distributionen ikuspegitik, hau da, sustatzaile lana egiten duten eta panela bantolatzen dutenen ikuspegitik nik uste dut haiek oso ereduena direla, arriskuak hartzen dituzte, gainera pustu egiten dute filmen alde, eta gainera gero borrokatu egiten dute audientziek interesa eduki dezaten, interesa eta jakin dezaten gainera hor, film horiek hor daudela. Negozio lan egiten dute, baina negoziotik konsumitzailearekiko harreman horretan ere zuzenean lan egiten dute. Azken 20-30 urte hauetan gure sektorean egia esan mugimendu gutxi zegoen duela gutxi arte. Eta nolabait bazegoen modu bat gauzak monetizatzeko. Jendea, filmak aretoetara iristen ziren, gero VOD-era eta gero telebistara. Eta hori zen kate finantzieroa nolabait esateko. Eskaripeko bideoa geroz eta gehiago ari da sartzen, eta plataforma horiek geroz eta gehiago ari dira erakusten eta frogatzen, bai, posible dela dirua egitea, baina gauzak ongi egiten ez badira galdu ere egite daiteke. Hau da, eskaririk sortzen ez baldin badugu. Eta hori egin behar
dugu, demanda sortu behar dugu, eskaria, eta gainera Europako kultura importatu nahi baldin badugu hori egin behar dugu. Panelekok badakigu Europako zinemagintzaren puntu historiko garrantzitsu baten gaudela gaur egun. Hori lortu egin behar dugu, horrek funtzionat dezan lortu behar dugu, horretarako kara ditugu aditu hauek gaur ona. Eta iruditzen zait Europako batzordeko ordezkoak hori gogoraraziko digula, oso garrantzitsua da denon ahotsa, publikoaren ahotsa, ere bai ez badiogu publikoari entzuten, gero, damutu egingo gara. Nik bintzat ez dut nahi ezer egitea, gero horrek damua karriko baldin badigu, bai? Europako plataformen ordezkari bat dugu. Eta perspektiba desberdinak ikusiko ditugu plataforma horien perspektiba desberdinak. Julie Jean Reno ere badugu gurekin. Losefals, etik datorkigu, eta oso implikatuta egon dira, haiek, eta saiatu dute Europako kulturpolitikak bide egokia ardezan, nora bide egokia ardezan, hori sustatzen saiatu dira, eta oso funtsezko papera bete dute esfera horretan. Anna Harold ere badugu, Europako batzordekoa da, bera, eta nahiko postu komplikatua daukan nire ustez. Bera dago, eztabaidaren erdian guk gaur planteatu dugun eztabaida honen erdigunean dago. Hau da, aipatzen dugu filmen sustapena, Europako filmen sustapena, eta hor politikak asko pixu handia du. Kotei buruz hitz egiten dugu, aipatzen dugu nola lortu daiteke Europako filmek ikusgarritasun gehiago edukitzea, eta lan hori komplikatua da. Ikusiko dugu zer esaten digun beraz. Bestalde, Bitschmark dugu hemen gurekin. Beren lanak Txekiar Errepublikan distribuzioarekin du zer ikusia, denbora gutxi daramazue hor lanean, negozio horretan, baina konturatu zareten ikuste oso askar konturatu zarete merkatua zer nolakoa da, zein errealitate duen, banaketak nola funtzionatzen duen, eta gainera badakizue sektore hori geroz eta irekiagoa dela. Gainera, historiari buruzko ezagutzak dituzu, eta horregatik badakit seguru asko ikuspegi desberdinik ez dela egongo hor, berbada edukien aurrean edo, eduki horiekiko ikuspegi kritikoagoa edukiko duzuela seguru asko, banaketari dagokionez, Eta azkenik, Martin Kanzla dugu hemen gurekin. Frantziatik datorkigu, Europako ikusentzunezkoen behaketatik datorkigu. Erakunde horrek laguntzen digu ulertzen merkatuek nola funtzionatzen duten. Funtsean, Martinek, nik uste esango digula, mundu hau geroz eta komplikatuagoa dela, geroz eta zailagoa dela ulertzen eta jarraitzen, eta horretarako, etorri gara gaur gu honera. Martin, aurrera, zure txanda da, egin guzu errepasu txiki bat, egoera ezagutzeko. Egunon denoi? Eskerrik asko Europe Distributioni, Europa Distribuzio edo banaketari, panela antolatzeagatik. Kristinak eskatu dit berrikuspen bat egiteko, hau da, DVD, VOD plataformek duten garrantziari buruz, banaketaren munduan duten garrantziari buruz errepaso txiki bat egiteko eskatu didate. Eta erantzuna labur-laburrean hauxe da. Ideiarik ez dut. Ez dakit nola joango dena guztia. Ez dakit. Baina saiatuko nahiz datozen 15 minutuetan azaltzen zergatik ez dakidan. Eskaripeko bideoaren merkatua ez da gardena, eta gaur egun datu gutxi ditugu erantzun bat eman izateko. Eta ulertu izateko, eskaripeko bideoak estimulatzen ote duen konsumoa ala ez. Europako filmen konsumoa estimulatzen duen ala ez. Edo, plataforma berri horiek, behar bada, ordaintzen ote dieten ongi tarteko diren partei, datuak baditugu, bai. Baina ez dira datu zuzenak, datu horiek zeharkakoak dira. Bai, lotura dute, baina ez dira zuzenak, esan dudan bezala. Eta
datu horietatik ondorioren bat ateratzen baldin badugu, hor ikusten dugu badu dutela harremana, erlazionatuta daude, baina behar bada ez dira oso ondorio egokiak ateratzeko behar ditugun datuak. Beraz, ikus dezagun zein den errelebantzia, garrantzia, hau da, VOD, bideoen, plataformek duten garrantzia gaur egun. Ikusiko dugu merkatu horren ezaugarri nagusiak zeintzu diren lehenbizi hasteko. Ez dago, eskaripeko bideoaren merkaturik ez dago. Hor, merkatu horrek hainbat segmentu ditu eta segmentu horiek desberdin funtzionatzen dute. 3 segmentu daude nagusiki. Alde batetik VOD transakzionala dago, hor alokatu edo erosi egiten dira izenburu batzuk, titulu batzuk interneten, eta hor eredua da onurak partekatzea, etekinak partekatzea. Eta batez ere, nori zuzenduta dago? Filmei. Hau da, tituluen eureko 98, filmenak dira. Eta gainerako edukiei dagokienez, adibidez, telebistari dagokienez, portzentaje altu bat dago. Hau da, telebistan, plataforma honetatik dugun, eureko 57 filmak dira horren, Beraz, beste segmentu bat oso desberdina dena, da, arpidetza bidezko bideo konsumoa. Hau da, hor arpidetza bat egiten da, eduki jakin bat konsumitzeko plataforma baten bitartez. Eta zein da desberdina? SVOD horretan, zein da kontua, zein da gai nagusia? Telebistako edukiak dira hor, fokoa nola ez esateko. Hor ere, badira, eragile batzuk produzitzen dituztenak, eta beren edukiak finantzatzen dituztenak, eta hor lehiatzen dira telebistekin. 3. segmentua zein da? Ez da oso komertziala, filmen banaketa komertzialerako gaur egun, eta da izuzen ere iragarkiak dituzten eskaripeko bideoak, AVOD hori. Eta hor kontsumitzaileak ez dute ordaintzen, eta hor jabetza intelektualeko eskubide batzuk daude, eta horiek iragarkien truke dirua jasotzen dute. Beraz, hor, 3 segmento ditugu ikusi dugun bezala, eta enpresa erabat ezberdinak dira, batzuk teknologikoagoak dira, beste batzuk edukiekin lotura dute, eta horren bestez, merkatu batez hitz egiten dugu, baina ez da merkatu bat, oso zatikatuta dago, ez dira bakarrik 3 segmentu horiek, baizik eta gehiago ere, badira. Horrek ikusten dugu, batzuk komisariatuta egon daitezkela, beste batzuk ez, oda edukiak komisariatuta egon daitezkela, beste batzuk ez, eta horren arabera desberdintasunak handiak dira. Gainera, filmen papera ere oso desberdina izan daiteke, zen daiteke segmentu horietako batean. Beraz, 3 segmentu hori ditugu, nolabait esateko, hor, VOD dugu, eskaripeko bideoa, hori da gehien azten ari dena. Eta hor, zer da garrantzitsua? Arpidetzak. Horiak ematen dute etekina. Eta transakzionala, nola zenbat izan zen? 900 milioiko dirutza ekarri zuen. Eta eskaripeko bideoa zenbat hasi zen? Asko zen gehiago. 4.200 milioi euro da kopurua. Segmentu horretan, VOD segmentu horretan. Eta jabetza intelektualaren eskubideak dituzten pertsonetaz ari baldin bagara oso merkatu diferentiak dira eta proportzioak ere bai. Beraz, gehien azten dena eskaripeko bideoaren segmentua da. Baina hala ere, merkatu ikusentzunezkoen sektorearen 5% bakarrik da. Hau da, konsumitzaileek gastatzen duten kopuru osoarekiko 5% baino ez da. Beraz, ze gertatzen da? Konparazio bat egiten baldin badugu telebistaren gertatzen denarekin, hau da, ordaindutako telebistaren kasuarekin, eskaripeko bideoaren segmentua baino 5 aldiz handiagoa da, ordaindutako telebistaren segmentua. Beraz, DVD-en merkatua bikoitza da.
eskaripeko bideoaren, bideo transakzionalaren segmentua baino, bigi aldiz handiagoa da, asko aldatzen ari da, eta oso azkar gainera. Hirugarren elementua da, aipatu nahi dudana, gogorarazteko, eskaripeko bideoen merkatua, batez ere arpidetza baliatzen dutena, eskalako ekonomien mende dago dela nagusiki, neurri handi batean. Eta gainera, segmentu hori, zeren mende dago? Estatu Batuaren mende, ez dezaguna ahaztu. Amazon eta Netflixen mende dago segmentu hori. Horiek dute arpidedunen 80% inguru Europar Batasunean. Eta ez dakigu nola dagoen kontu hori, adibidez, VOD transakzionalari dagokionez. Hor aldaketek daude, herrialde batetik bestera, nola ez, egoera ez da berdina, baina iruditzen zaigu etorkizunean, seguru asko, enpresa nazionalak gaur egun daudenak, oso zailtasun izugarriak eduko dituztela merkatu internazionalizatu batean bizirik irauteko eta eskalako ekonomiak funtsezkoak diren leku batean jarraitzeko. Beraz, hor, enpresa batek nahi baldin badu merkatuko handi bat lortzea, adibidez zuetako batek nahi baldin badu, seguru asko, Estatu Batuarrekin hitz egin beharko duzu, eta ez Europako enpresekin. Hori da eskaripeko bideoari buruz esan nahi nuena. Bestela, Europako filmen eskuragarritasuna hori dagokionez, badugu lagin zabal bat 55 katalogo daude, arpidetza bidezko eskaripeko bideoen 55 katalogo, transakzionaletan ere baditugu, eta informazio asko dago, debot merkatuan dauden enpresa garrantzitsuen informazioa badago, eta horten 27.000 film, Europako film zeuden katalogo horietan. 27.000 debot katalogoetan, eta 13.000 titulu SVOD arpidetzadun plataformetan. Eta, desberdin jasunak daude hemen ere, nola ez, herrialde batetik bestera. Askoz ere film gehiago daude eskuragarri, adibidez merkatu dietan, herrialde handietan, eta gutxiago herrialde txikiagoetan. Eta, horrek lotura handia du, nola ez, katalogoetako tituluekin. Bestalde, iruditzen zait garrantzitsua dela gogoratzea pelikularik berrienak, 2015-tik 2018 bitartean produzitu diren filmak, eskaripeko bideoan daudenak, horietatik 45% ez da egin estreinaldia zinemetan. Beraz, imaginatu dezakegu, film horiek beti egon direla interneten hasiera-hasieratik. Tira. Beraz, zer gertatzen da kupoekin edo kuotekin. Hau da, kuotak lotura dute Europako lanekin, obrekin. Eta hor ez dago ezer espezifikoa filmetarako zehazki. Zer ikusten dugu beraz? Eskaripeko bideoa, transakzionala, ez da, hor ez dago kuotarik. Funtsean, eta aldiz, SVOD, arpidetza bidezko bideo plataformak hor bai. Nola neurtzen dugu? Tira, ikusi behar dugu, serie oso bat titulu bakar gisa neurtzen baldin badugu, hor merkatuko kuota altuagoa izango litzateke, baina aldiz, atal bakoitza titulu gisa neurtzen baldin badugu, orduan ikusiko dugu merkatuko kuota bajuagoa izango dela, noski. Baina tira, oroar, 35% hori, kuota hori, Europako filmen kuota hori, errespetatu egiten da, hori ikusten dugu. Batez ere, enpresa independienteen kasuan. Ez behar bada, enpresa handietan, multinazionaletan. Eta eskuragarritasunari dagokionez, filmen eskuragarritasuna. Hor ez dugu arazorik. Zein da arazoa? Ikusgarritasuna. Eta hemen, gogorarazi nahi dizuet, zentzu honetan oso datu gutxi ditugula. Ez dakigu, ia ezer filmei, SVOD-ko filmen sustapenari buruz, arpidetza bidezko bideo, eskaripeko bideoen kasuari buruz. 55 katalogo ezagutzen ditugu transakzionalean, hau da, eskaripeko bideo transakzionalean, eta aldiz, Europako plataformetan, hau da, transakzionaletan, batez ere, zer ikusten dugu?
filmak sustatzen dira, ez telebistako serieak. Eta azken 2 urteotako film berri buruz ari gara. Horiek dute iragarkien 80%, plataforma horietako orrialde nagusian, esan dezagun. Eta Europako filmak ez daude diskriminatuta. Oda, iragarki horiek proportzionalak dira. Katalogoan dauden pelikula kopuruarekiko. Baina, Europako filmen 10% bakarrik dira eskuragarri daudenak eta iragarki horiek eta sustapen hori dutenak. Eta hori are hobeago ikusten dugu zifra absolutuetan. Hau da, 10 film nagusiak, hau da, eskuragarri dauden totalaren 100 oso gutxi batek, hor iragarki gutxi dituzte. Beraz, film oso gutxik dituzte iragarkiak, oso film berriak izan behar dira, Europako film horiek, eta horiek bakarrik iragarri eta sustatzen dira. Beraz, esaten dugu, nork erosten ditu film horiek, bot plataformetan, nork erosten ditu? Beraz, kuantitatiboki zertaz ari gara? Amazon eta Netflixez hitz egiten ari gara. Horiek erosten dituzte, termino absolutuetan, film gehiago, Europako film gehien. Beraz, Europako enpresa batzuk, edo adibidez Temptation bezalako Europa nazional batzuk, Italiaren kasua da, Tenvision. Beraz, zer erosten dute? Titulu handiak erosten dituzte, hau da, film komertzialak erosten dituzte. Tira, hori ikertu egin dugu. Eta hor ikusten dugu, zinemetan zeuden filmak konparatu ditugu, eskaripeko bideoen plataforman zeuden filmekin, arpidetza bidezko plataformetan zeuden filmekin, eta zer ikusi dugu? Europako film gehiago daude, hain zuzen ere, Amazonen edo estatu batuetako plataforma handietan zinema aretoetan baino. Bai, ez dago telefonorik, ez dago mikrofonorik barkatu. Tira, guk ez dugu ulertzen azken hori. Errepikatuko duzu? Bai, hemen 300 film Europar ikusten ditugu 2015 eta 2018 bitartean eginak. Eta Netflixen zeuden 2019an. Hor, ikusi dugu, hau da, konparatiba bat egiten saiatu gara, ikusteko zein film saldu ziren gehien. Hau da, zein filmekin saldu ziren sarrera gehien, hau da, 5.000 sarreratik bera. Netflixen kasuan, filmen 132, haiek zituzten filmen 132, 500.000 sarreratik gora saltzea lortu zuten zinema aretoetan. Zein da ondorioa? Tira, bai, orain esango dizut. Ongi funtzionatu ez zuten filmek, oda, zinema aretoetan ongi funtzionatu ez zuten filmek, nahiko ongi funtzionatu zuten Netflix eta Amazonen, baina ez Tenvisionen. Hori da ondorioa. Diapositiba honetan, atera dezakegun ondorioa. Deeper pockets and that they can afford to have a broader portfolio of different, do you think it's a Tira, enpresa horiek oso handiak dira, plataforma handietan, eta iruditzen zait horri esker titulu gehiago eduki ditzaketela. Eta horregatik Europar film gehiago daudela, edo Europako film gehiago eduki nahi dituztela, uste duzu. Tira, ez dakit. Ez dut ideiarik ere, galdera horren erantzuna zein izan daiteke, baina tira, nik uste dut kuota horiek errespetatu behar dituztela eta errespetatu dituzte. Guk datu horiek bildu ditugu eta egiaztatu dugu, bai, horrela dela, hor daudela Europako filmak. Eta zergatik, edo nola, tira, zuek ni baino gehiago jakingo duzu, ez seguru asko. Tira, bestalde, saiatu gara joerak aurkitzen. Ez da posible, nola ez?
baditugulako datuak, une kronologiko desberdinei dagozkienak, baina tira saia gaitezen. Dirudi, Netflix Europako film gutxiago erosten ari dela, Europar Batasuneko kide diren herrialdetako film gutxiago ari direla erosten hor, ikusten dugu, ekoizpen urteak zein diren, honek esan nahi du, 211 film Europar produzitu zirela 2015ean, eta horiek eskuragarri zeudela 2018an Netflixen, eta hor, konparatiba bat egin daiteke, 2018an eskuragarri daudenekin, eta 89 ziren eskuragarri zeudenak 2018an. Zer esan nahi du horrek? Netflixe gero eta gehiago ari dela produzitzen bere edukiak, bere eduki propioak Europan. Eta zein dira eduki horiek? Filma dira? Ez, serieak dira. 10 Europako 10 film koizte dituzte urtero, eta 23 serie, adibidez 2018an. 2019 urtearen hasieran, zifra horiek, geroz eta handiagoak ziren itxura batean. Eta Netflix geroz eta gehiago ari da bere eduki propioak ekoizten Europan, baina batez ere seriak ekoizten ditu, ez pelikulak. Banak eta etxeentzako beste gauzak garrantzitsu bat da Netflixek gero eta gehiago bilatzen dituela hainbat lurraldetarako lizentziak. Hemen ikusten ditugu Netflixeko katalogan dauden filmak, jatorri Europarra dutenak, eta eskuragarri daudenak gutxienez Netflixeko 10 katalogotan. Ikusten duguzunez, hemen film horien joera beranzkadoa, eta hemen ikusten dugu herrialde bakarrean eskuragarri dauden Europako filmen kasua dela. Beraz, horrek esan nahi du, Netflixek 10 filmetatik, era horretako 61 film eskuragarri daudela hainbat lurraldetarako. Horrek galdera ekartzen digu, hau da, nori erosten dizkiote eskubidei, banaketa etxeei? Geroz eta gehiago aipatzen ditugu edukik esklusiboak. Eta amaitzeko, gogorarazi nahi dut, oraindik ere datu gutxi ditugula, eta horrenbestez gure analisiak nahiko aproksimatiboak direla, gutxi gora berakoak, filmen konsumoari dagokionez, eta diru sarrera gehiago lortzeari dagokionez. Ez dakigu, nondik ateratzen diren zehazki, S-bot eta T-bot merkatuak oso desberdinak dira, eta horrenbestez ezin dugu hitz egin eskaripeko bideoaren merkatuari buruz oroar. Hor, arazo desberdinak daudelako segmentu bakoitzean. Eta kontua da nola iritsi publikoaren gana, izan ere edukia oso ugaria delako. Plataforma T-bot, plataforma transazionaletan, bereziki ez dakigu zer ari den gertatzen. Eta amaitzeko, merkatu honen ezaugarri nagusietako bat da eskaripeko bideoan zerbitzu horiek kontrolatu egiten dituzten bezeroarekiko harremanak. Hau da, audientziek edukiak deskubritzeko prozesua kontrolatu egiten dute, eta horrenbestez geroz eta botere gehiago dute. Beste, merkatuko eragile batzuekin konparatuta. Hau da, besteak beste, jabetza egiletza eskubiderako sarbidea duten eragileekin konparatuta. Eskerrik asko. Before you sit down, Martin, 3 just quick things. First of all, Ezeri aurretik 3 kontu datuen ikuspegitik nola aldatuko da hori. Datuak hor daude, ezagutza ere hor dago, baina gardentasun falta bat dagoeneko aipatu dugu, asko hitz egin dugu horri buruz. Baina zerk egingo du desberdintasun hori. Datorren urtean benetako zifrak ikusi nahi baditut, zeri esker eman ahal izango dituzu zifra horiek. Bagia esan ez dakit nondik aterako nituzkeen datorren urterako, baina lehenik eta behin ikusi behar dugu, zer dugun, sektoreko eragileekin trukeak egin barko ditugu, datu horiek atera ahal izateko, eta aztertzeko ea datu horietatik posible den datu esanguratsuak ateratzea, eta hortik sareak sortu ahal izango ditugun plataforma horiekin lotuta. Hori da gure helburua, baina ez dakigu benetan datuen erabilgarritasunari dagokionez aldaketa esanguratsurik gertatuko ote den.
Gure lana orain izaten ari hain zuzen ere ikustea ean nondik atera ditzakegun datu horiek. Dena den, badirudi haustura bat gertatu dela zineman estreinatzearen eta Eskaripeko bideoan estreinatzearen artean. Ez dakigu oso ondo zein alde gertatzen ari diren, baina badirudi estreinaldia pakete gisa saldu daitezkeela, kontsumitzaileengan iris daitezen. Eta galdera da, ezakit badakigun Eskaripeko bideoak zein mailatan egiten duen oinarri lan hori beste bideo horietara heltzeko eta haustura horren erakusgarri ote den. Ez dugu daturik haustura horri buruz, baina hipotesi bat dugu. Eta uste dugu beste leku batean ere ikusgai egon diren filmek soilik edukiko dutela arrakasta Eskaripeko bideoan. Hipotesi bada, ez dugu daturik hori defendatzeko, baina ikusi dugu beste inon egon ez diren filmek, genero filmen kasuan izan ezik, haien ikusleak oso espezifikoak direlako, zaila egiten zaie, beste dukiren artean, ikusleak aurkitzea. Eta geroago hitz egingo dute horri buruz ere, eta alde handia dago T-bod eta S-boden artean. T-bodean eskaria sortzen da, orduan nik filma erosten dut, film hori nahi dudalako. S-boden kasuan, ez dut ordaintzen zehazki film hori ikusteko, beste zerbaitengatik ordaintzen ari naiz, beraz, T-bode eta S-boden artean aldeak daude, eta esango nuke hori oinarrizkoa dela ulertzeko nola promozionatu Europako filmak. Ados daude, primeran. Badago galderarik, aretoan? Eztabaidarekin hasi aurretik? Ez, denok argi, ulertu duzue. Barkatu baina mikrofono gabe ezin dugu interpretazioa egin. During the debate, but let's hear what people have to say. Bai, eztabaidan horri buruz hitz egingo dugu. Goazen entzutera besteei. Eta agian orduan ere hitz egin dezakegu horri buruz. Uste dut Txekiar Errepublikari buruz hitz egin nahi zenigula, hango banaketa aukerei buruz. Niri historia pertsonalarekin hasiko naiz. Nik banaketan izan dudan eskarmentuarekin, duela 6 urte hasi nintzen, eta negoziora heldu nintzenean, mai gainean zegoen eztabaida zen ea ongi funtzionatuko zuen Eskaripeko bideoak Txekiar Errepublikan. Egoera benetan izugarria zen, garai hartan, Netflix ere iritsi berri zegoen, eta beldur ginen, horrek zinema akabatuko ote zuen, baina Eskaripeko bideoak egia esan gora egin du Txekiar Errepublikan, baita ere zinema aretoek, urtero berriak sortzen ari dira, sarreren salmentak gora egiten ari da, beraz ez da katastroferik gertatu. Eta niretzat eta beste banaketa etxe txikientzat film asko daude, guk asko ditugu, eta han ditugun plataforma guztietan jartzen dugu, baina horra amaitzen dira berri onak. Errealitateak erakusten digu, bertako plataformek bisita kopuru handiak dituzten arren, nik film txikiak saltzen baditut, oso gutxi ordaintzen didatela. Eta askoz gutxiago irabazten dut gainera telebistan ematen badira. Errua, batean guria da, baina uste dut sistematikoa ere badela. Merkatua konplexua da, Txekiar Errepublikan, eta ez digu balio beste ikusletara heltzeko. And it produces only its own original content, and it's Plataformarik handiena Bistream da,
Bertan jatorrizko bideoak jartzen ditugu, hileko arpidetzekin funtzionatzen du, eta bideoak era guztietakoak dira, autoi buruzkoak, sukaldaritzari buruzkoak. Badaude ere telebista kate bati lotutako SVOD plataformak, bada telebistan eman diren filmen artxibo moduko bat, eta aurrera guztietako filma daude, komertzialak eta barra, eta hor nire filmek ez dute ere ez bultza diri jasotzen. Eta diru sarrera nahikoak lortzeko, aktoreak ezagunak izan behar dira, eta ezaugarri hori betetzen ez dituztenek, ez dutean erantzunera izaten SVOD bezalako plataformetan. I don't know, because I would need to advertise the subscription, and I would be helping this commercial giant, and it's not working. So I'm led up with a giant, and it's not working. Eta publizitatea egiten alegitu gara, baina oraindik ez du ongi funtzionatzen. Teboden ikusten dugu film independenteek erantzun ona izaten dutela, harrera ona, eta hori ongi dago, badakigulako ikusle horiek tebodera joaten direla film horien bila, edo tebod plataforma independenteetara joaten direla. Zinema estreinaldietarako ere pertsona berberekin lan egiten dugu, hau da ikusle berberak ditugu jaialdietan, plataforma horietan, horiek dira gero film horiek etxean ikusten dituztenak ere. Beraz, nire iritziz, gaia da ea erabili beharrote dugun eskaripeko bideoa edo VOD, noski baietz, baina hori ez da galdera baizik eta nola erabili dezaket tresna hori lagungarria izan dadin, nik plataforma horietan nire lekua aurki dezadan. Txekiera Errepublikan asko sortzen ari direlako, eta horrere nik ezakit erantzun behar dut. Merkatua ongi ezagutu behar da, guk oso ezagutza oinarrizkoa dugu, sare soziala baliagarriak izan daitezke, erabiltzen dira teboderako batez ere, film bat promozionatzeko adibidez, erabiltzen da. Baina hor beste formulak egon daitezke, hala ere diru sarrerak hain dira txikiak, hor eskatzen digula benetan ariketa bat egitea ikusteko ea nola egin dezakegun. Gai garrantzitsu batzuk aipatu dituzu. Batetik, VOD edo eskaripeko bideoak sektore berria sortzen ari dela Txekiera Errepublikan. Beraz gauzak asko alda daitezke urte gutxiren buruan, eta horrexigatik nik galdera bat dut. Zuk esaten duzuna nolabait da ikustea ea nola egiten duen aurrera merkatu horrek guk estrategiak erabakia horretik, edo oraintxe bertan zer egingo dugun erabakia horretik, agian gauza gertatu ahala arditzakegu erabakiak, ez da? Nik esango nuke dagoeneko ezagutzen ditugun plataformekin lan egin beharko genukeela, estrategiak garatzen ari direlako, airbot daukagu Txekiera Errepublikan, eta lehiakideak izan arren, elkarrekin estrategia bat garatu nahi dugu, film batzuk berariaz promozionatzeko, eta VOD-en atera ahal izateko. Negoziazio fase batean gaude, beraz, eta ikusi nahi dugu, ea lortzen dugun diru sarrera hobeak lortzea. Beraz, hitz egin behar dugu, askotan gertatzen da, bi plataforma edo bi alderdik bakoitza bere bide hartzen dutela eta ez dutela inoiz topo egiten, eta agian hor sortzen dira mekanismo interesgarri horiek gauzak hitz egiteko eta zehazteko. Nik ez dago sentsazio hori. Nire ustez orain harreman ona daukagu eta negoziazio sistematikorako bideak aurkitu beharko genituzke. Ikusteko bi aldeetatik zer egin dezakegun. Niri askotan iruditzen zait iritsi berrian naizela, eta noski horrek baditu bere alde onak,
baina merkatozari bagara eta Txekia Republikazari bagara, horre gauzak alda daitezke, adibidez, neari nintzen arpiedun bila, eta Facebooken galdetu behar izan nuen, lagun bati galdetu behar izan nion, bere ekintzailea da, baitu bere estatistika pribatuak, eta esan zidan, berak nik behar nuen informazioa. Ez dagoelako, edo honekin zer esan nahi dut, ez dagoela informazio iturri ofizialik, honi dagokionez, eta hori lortu nuenik lagun honen bitartez. Uste dut, eztabaida S-bodeen inguruan jarri barko genukela, eta ez da inbeste T-bodean, badirudi hala ere ongi funtzionatzen duela, Txekiar Errepublikan duela 20 urte baina hobeto, jendea zinemara joaten dela, oraindik alegia dirua sortzen duela, jendea sarrerak erosten dituela, film jakin batzuk ikusteko, baina zuk esaten duzuna da ikusle multzoa egonkorra dela ez dela azten. Eta nahiko zenuke zure filmak ikusgaiago egotea. Baina SVOD plataformek adibidez ez dute horrela funtzionatzen, ez dituztelako film batzuk sustatzen. Plataforma txikiekin lan egin behar dugu, eduki prestatua, kuratore bat eduki duena, eman behar diegu, eduki zehatza, eta uste dut hori gertatzen dela film txiki guztiekin. Azken batean liburutegitxo bat sortzen ari zara filmekin zure ikusle multzoa handitzeko. Orain asko hitz egiten da zinema motei buruz eta sor dezakezu adibidez emakumezko zuzendarien liburuteki bat, eta berariaz hautaketa batekin, beraz promozioaz ari gara. Gozen tebot hori atzera momentu batez. Mekanismo berriak sortzen ari dira ikusleen gana heltzeko eta ikusle berriak sortu ahal izateko. Nik uste dut interes iturri hori aurkitu beharko genukeela, lan egiteko modua egokia izan beharko litzateke, bi alderdientzat, elkarrekin egin beharko genuke, biek irabaz dezagun, eta etekinak lor ditzagun. Denak ados, ez da? Bai, ados gaude, ez da? Ongi, banaketa etxearen ikuspegitik argi geratu zaigu. Gauzak ez daudela geldi, eta itzitik eredu ekonomikoa ez dabilela hain ongi funtzionatzen. Hori ulertu behar da ikuspegi komertzialetik, kulturaletik, etenaldi bat gertatu da, egoera aldatu egin da, baina mugimendua egon badago. Gero legeria ere hor dago, eta datuen erabilgarritasuna ere bai. Eta zuk hain zuzen esango diguzu erabilgarritasuna ez dela dena. Kuotak egon daitezkeela, legeak egon daitezkeela, eta badirudi mundu konplexuago batean sartzen ari garela promozioan. Nola promozionatu? Hori da uste dut zailena, ez da, eta ronkarik handiena. Legari dago. Regulation in this area was precisely to complement what you were talking about, because of course at a certain level you can have with players with whom you are working on a day-to-day Bai, legean hainbat alderdi eragile daude, eta horien arteko elkarrizketa bat gertatu behar da. Elkarrizketa, negoziazioa aipatu ditugu dagoeneko.
right direction. Eta batez ere lortu behar duguna da elkarrizketa horri norabide egokia ematea. Simetria kontuan izan behar dugu, Market power in the VOD markets. So what we, I mean, what did eta Europako esparrua, lege esparrua da, member states, to fill it in completely in their national constitution? gero herrialde bakoitzera eraman behar dena, Quoted directly with to give the actual substance to it. What it did indeed, edukia emateko zuzentara horri, eta the rules clearly hor, say there has to be, well, the co-legislators arauek esaten dute, produkzio lokala 30%koa izan behar dela, gutxienez, argue whether this is the one that eta ados egon gaitezke, 100 horretan edo ez, behintzat oinarri gisa ezarri dute, 100 hori, minimum at least eta gero ideia litzateke gutxieneko hori bete eta gero, of European works in your catalog katalogoan gutxieneko hori eduki eta gero, to this content. ikusgaitasuna ematea produkzio horiei. I'm not sure, well, because I fully understand that we are here Eta a lot about prominence promozioa, ikusgai egotea aipatzen ari gara, matter, but I would not completely eta hori oso garrantzitsua da, baina ez dakit, made by Martin, but also I think to a certain extent by you, Michael, that let's say availability is not an issue. If you look ez dakit edo ez dut hain argi ikusten erabilgarritasuna arazo bat ez izatea 100 hori ezarri arren. we are now experiencing this in the discussions with the member states as to how Izan ere, merkatu batzuetan arazoak edukitzen ari garelako kuotak kalkulatzeko orduan. Nola kalkulatzen da kuota hori, zein norabidetan doa? Orain, adibidez, we are having a discussion with the member states. estatukideekin hitz egiten ari gara, 130 hori nola kalkulatu erabakitzeko eta tituluen gaia jarri da edo irizpidea jarri da mahai gainean. Martinek aipatu du pixka bat, As the measurement unit, and indeed in the, I think, on-demand work, tituluak erabiltzea neurri unitate gisa, you could discuss baina duration agian used, but I think iraupena ere erabili daiteke titles, this is neurri unitate gisa. Izenburarena onartu da, ezta? Neurri unitate gisa, of these boxes, that appear on our screens. But then baina orain sortzen ari den ideia da, eta horixe proposatu nahi diegu estatukidei, da izenburak ongi azertzea. maybe in order to overcome Dikotomia hori gainditzeko, TV series between episodes serientzako atalen eta filmen artekoa, and the whole series as a title, maybe let's look at seasons, because seasons are something erabaki behar delako, ea sasoi bakoitza izango den izenburu baten baliokidea, kapitulu bat, serie osoa, promotional effort, is linked to that, for the real. promoziorako aleginak sasoika egiten dira, sasoi hasieran batez ere, beraz hori erabiliko litzateke ziurrenik kalkulatzeko. Eta horrela saiestuko genituzke nahi ez ditugun ondorio negatiboak edo kaltegarriak. To use, which is, for example, not to use two. Sorry for that. Okay. Maybe I can take the other one. Sorry. So maybe if you look at the services this way, you would avoid that instead of choices that Beraz, hori eginez, purely made, on filling the catalog based saiestuko genuke aukera katalogo batetik egitea, a lot of episodes or a lot of seasons. eta Rather, sasoi asko dituzten serieak ez genituzke erabiliko, baizik eta jendea animatuko genukeela haien erabakiak hartzera obraren erakargarritasuna aintzat izan da eta ez iraupena. Beraz hori proposatuko diegu estatukidei, eta oraindik esan bezala gauzak ez daude itxita, eta pozten nahi ikustea jende asko nirekin ados dagoela. prominence on
Ikusgaitasunari dagokionez, zuzentaraua berak ez du asko esaten horri buruz. Eta gustatuko litzaiguke sektorearekin ere horri buruz hitz egitea, ikusteko ean nola lor daitekeen handiagoa izatea. UEOD zerbitzuetan. Egia da, zuzentarauak adibide bat ezartzen duela eta oso bestelakoa dela. Zera dio? Gauza asko izan daitekela edo era askotara ikus daitekeela. Ikusgaitasun hori. Adibidez, izenburuaren jatorria adieraz daiteke, berariazko sekzio bat egon daiteke, Europako obrentzat, agian hori kontrasorgarria izan daiteke. Content, which is not necessarily something that would increase the prominence of this content. And then you go Geto bat sor daitekeelako Europako obrekin eta hori ez dugu nahi. Baina badaude ere proposamen seriogoak, kanpaina batzuk proposatzen dira, trailerrekin, Europako edukientzat, bakizuen nola funtzionatzen duen, hala ere zaila da, eztabaida honetan aurrera egitea, txietasunetan galdu gabe. Beraz oso garrantzitsua da ulertzea nola ulertuko dituzten estatukideek zuzentarauaren edukiak eta nola lortu hori. Noski, araua nazioz gaindikoa delako, baina gero herrialdean bertan ekarriko delako bertako legerira. Esku hartu beharko dute estatu bakoitzeko eragileek, eta honekin dei bat egin nahi dut, ideiak egin dit, plazaratu ditzazuen, onuragarria izango delako estatukideentzat eta zuentzat. Azken batean estatu bakoitzen hartuko direlako erabaki horiek, bai. Eskuragarri izatea eta promozioa ezin dira banatu. One is, does a series count as one? Kuotak eta zifrak bete nahi baditugu, horiek kalkulatzeko modu asko daude. Eta horretarako neurri unitatea argi izan behar dugu, zuk esan bezala, gauzei balio berbera emateko. Zer gertatuko litzateke ere gainera, erresume batuko film batekin gero Europar Batasunetik ateratzen bada, ez da? Nik ulertzen duana da, zuri entzuna, hainbat eztabaida maila, egongo direla, gobernu nazionalekin, estatukideetako gobernuekin, zuzentau hori herrialdetara ekartzeko, eta badirudi dena ez dela izango hain garbia edo hain gardena, eta helburu gardenik izan ezean gauzak nahasiak izango direla, ezta? Uste dut hori dela pixka bat esan duzuna, ezta? Eta ulertzen badugu nola funtzionatu dezakeen merkatuak ikuspegi positibo batetatik, uste dut merkatu dinamiko bat albidetuko duten neurriak hartu beharko genituzkeela. Ongi funtzionatu dezaten Skypeko bideoaren plataforma horiek, eta horrek talka egiten du lege batzuk beharrez inposantzearekin. Horein Juliri emango diogu hitza, seguru hitz egiteko desiatzen dagoela. Bai, Europan 34 zentro ditugu, zinema nazionalekoak, ni horietako batetik nator, EFADetik, eta guk produkzioari erreparatzen diogu, baina baita ere kide guztiei laguntza emateari. Eta
kuota nahikoa ez dela esan duzu, eta ikusgaitasuna ere aipatu duzu. Erreserbatu behar dugu kuota bat, Europako produkzioentzat, baina nik Latinoameriketako kideekin hitz egiten dudanean esaten diate, lortu duzue gutxienez 30% hori ezartzea Europako obrentzat, nola lortu duzue, harrigarria da. Tira, kontua da ez dagoela arrakasta bermatuko duen errezetarik, ala ere sustatu egin behar direlako, promozionatu egin behar direlako, film horiek jendeak ikus ditzan, eta guk batez ere nahi duguna da babestu Europan egiten diren filmak eta gureak diren film horiek. Jendeak ikustea lortu nahi dugu, eta nola lortzen da hori? Gu herriagintaritzaren baitan gaude, horregatik ezin diegu esan, banatzailei haien lana nola egin. Beraz, funtsean, guk jardunbide egokiak identifikatu behar ditugu. Ikusgai egote hori ez da ezer berria, bete behar bada, 10 herrialde baino gehiagotan, eta lortu behar duguna da jardunbide egoki horiek zeintzu diren identifikatzea, jakitea, eta horrela ikus dezakegu zein etiketek ez duten funtzionatzen, agian etiketa zehatz batekin lortuko dugu emaitza onak izatea, negozio ereduak ere bilatu beharko genituzke, jakiteko zer funtzionatzen duen plataforma ezberdinetan. Algoritmoak ere hor daude, horiekin funtzionatzen dute adibidez Tebot plataformek. Eta horrela gomendioak egin genitzake, adibidez bermatzeko aniztasun kulturala, film aniztasuna. Netflixen eta besteetan ere gauza bera gertatzen da, ez dira soilik Estatu Batuetako filmak sartu behar, ez da? Netflixek hori sartzen baduzu esango dizu, horiek erakusten dizkizut, baina algoritmoa aldatzen baduzu, erakutsiko dizkizu bestelako materialak, algoritmo horrek aniztasun kulturala aintzat hartzen badu. Eta plataformen eta banaketa etxen arteko elkarrizketak bultzatu nahi ditugu plataformen ideia honen alde gaudelako. Gu adi egoten gara ikusten zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen. Gure lana ez da esatea plataforma ona zarete, plataforma txarra zarete, promozioa gaizki egiten duzue, hori ez da gure lana. Gure lana da identifikatzea jardunbide egokiak, ekintza egokiak eta promoziorako baliagarriak diren ekintzak. Ez dira kanpainak soilik, zifrak ere badira. Eta promozionatzeko kanpaina asko egiten ari gara, baina esebot zerbitzu handiak kutxa beltz handiak dira, esaten digute bai promozio egin dut, Europako filmentzat, baina ezin ditugu datuak, lortu kontsumo datuak, plataforma horietatik, diru sarrerak ikusten ditu, eta badirudi baietz, promozio horren ondorio sortu direla diru sarrera horiek, baina ez ditugu esebot plataformen datuak, eta horretarako gardentasun handiagoa behar dugu. Datuak lortzeko eta horrela jakiteko nola lortu gauzak. Beraz, oraingoz ez dugu horrelakorik ikusten. Beraz, elkarrekin zer egin behar dugu? Tira, datuak lortzeko borroka hori ere bazi behar dugu elkarrekin. Eta ikusten den bezala, lehenbizi ikusten dugu, ni konsumitzaile gisa. Joaten naiz Googlera eta Espainiako korporazio bat argitzen zait lehenbizi. Eta gero ikusten dugu zer agertzen den emaitzetan. Gero ikusten dugu Lumière DOD horren emaitzak ikusten ditugu, eta orain esaten digu legala dela beren eskaintza, baina tira, hori ikusi behar duguna da konsumitzaileekin zer gertatzen den, eta legalki zer ikusten duten, eta beraz, ikusi behar dugu datuak nun daude, kuotak aztertu behar ditugu, eta esaten duguen bezala, hori egiaztatu egingo dugu. Ez da horren erraza, Estonia baldin bazara, esaten dizut, aurrez dizut
herrialde txikietan, zer gertatzen den hor, borroka handi bat gelditzen da. Espainian kuotak badituzue, badaude, beraz hor lana egina dago, baina adibidez, Txekian, jendea kuotaren ideiaren kontra zegoen, regulazio gehiagi. Eta orain, denok nahi dute Europako herrialdeetan bezala, egon Europako lanak nahi dituzte. Beraz, hor, oraindik ere oso gauza garrantzitsua da, eskuragarritasunarekin batera. Prominentzia hori. Nik benetan uste dut kolaborazioa eta praktika honen trukea oso garrantzitsua dela eremu horrenetan. Tira, oso askar, galderatxo batzuk. Algoritmoak erregulatzea, bai, oso ideia frantsesa da, baina tira, oso gauza komplexua iruditzen zait. Lehen entzun dut gauza bat. Zuk esaten zenuen trebezia horiek ikasteko ez dela diru gehiago bideratuko. Eta hor ikusten dena da ez dagoela diru gehiago horretara bideratzerik trebezia horiek trebatzeko. Ez dagoela kapital gehigarririk diru gutxiago aurkitzen duzula, eta horremestez gauza gutxiago egin daitezkela zentzu horretan. Eta iruditzen zait, alor horretan behar bada, oraindik ere gauza gehiago behar direla, eta horregatik gauzak beharrezkoa direla, hor ez da? Bai, egia da, rasoia duzu, hor behar bada konpainiak modu baketsuan behartzen dituzte, gauzak modu jakin batera egitera. Eta nola ez, bai, guk oso pozik hartuko genuke, tailer gehiago egongo balira, informazio gehiago, pizgarri gehiago egongo balira, norabide honetan. Orain, Txekiar Errepublikan, zer ari da gertatzen, tira, batzutan esaten zaie aplikazioetan, film txikiagoak sustatzen dituztelako, aplikazioetan jarri beharko zituztela horrelako tituluak, baina tira, nahi duzuen egin, hori esaten zaie. Eta orain, ni ari naiz behar bada antolatzen nire biodi liburutegiak, eta orduan ikusiko dut hor aukera batzuk badaudela, eta hor autodidaktak dira batzutan, konpainiak normalian, eta guk pozik hartuko genituzke horrelako neurriak. Kaixo, nin Alexandra naiz, eta produktore independenteen etxe bat ordezkatzen duen etxe batetik nator. Ni frantsesa naiz, baina iruditzen zait nolabaiteko sukarra dagoela algoritmoak erabiltzeko, eta hor, erregulazioaren bitartez behartu egin nahi ditugu plataformak 130% kuota hori eukitzea. Netflix eta Amazonen kasua, behar bada batzutan bilatzen dituzte adibidez komediak. Eta hor 130% kuota errespetatzen baduzu zure web orrialdean, hor bilaketa hasten denean, hor ja ez da gehiago gertatzen. Kuota, adibidez, Europako komedia, Europako thrillerra bilatzen baldin baduzu. Hor zer gertatzen da? Hor kuotak oso garrantzitsuak dira produzitzaileentzat. Pero beste eraginkorrak izan behar dugu, efizienteak bestela orain arte egin dugun guztia, alparrik izango da. Eta prominentziari dagokionez, seguro prominentzia desberdinak egon behar direla, nola ez? Baina definizio gisa oso gauzak komplikatua da. Normalean, beharrezkoa iruditzen zaigu algoritmoak erregulatzea edo inposatzea, behartzea algoritmo baten bitartez Europako tituluak nolabait babestea. Comment, because you first said, Michael, that it sounds like a very... Haini gauza bat erantzi nahi nuen. Zuk algoritmoarena aipatu duzu, oso gauza frantsesa dela esaten diguzu, baina nik gauzatxo bat aipatu nahi nuen horren arira. Nik dakidanez behintzat, ez dakit nabarmendeutako filmen kasuan prominentzia behar bada beste modu batera funtzionatuko du Frantzian, baina niretzat behintzat zertaz ari gara, tira. Edukiak aurkitzea ari gara, eta eduki horiek nola ez, lotura dute Europako zuzentarauaren arabera, eduki horiek izan daitezke, adibidez, interes publikoko edukiak izan daitezke, dozen kasutan. Baina tira, konteniduak edukiak dira, eta hor bermatu egin behar dugu neutraltasuna.
partzialtasuna. Ez da dela egon nolabaiteko partzialtasuna edo norabide, nahita jarritako norabide bat. Alemanian egin dira ikerkuntzak eta eztabaida handi bat dago horren inguruan, gai horren inguruan zergatik, tratatu berri bat, itun berri bat prestatzen ari direlakoan estatu federalen arteko, maila estatu federal osorako itun bat ari dira prestatzen gai horretan. Eta Alemania horretarako une perfektuan dago gaur egun. Zertarako, hain zuzen ere, gu kontuan hartu gaitzaten. Eta gutaz hitz egin dadin. Muga berri hortan, hau da, araudiak ezartzen duen muga berri hortan. Ikusentzunezkoen alorrean ematen den komunikazioa arautzeko modu berri hortan. Zer egingo dugu? At least it is known to them on which basis certain... Nola geratuko gara? Gertatzen ari dena azaldu gabe? Edo alegin berezi bat egingo dugu, hau da, legegilek ikusi dezatela zer ari den gertatzen, zein den gaur egungo egoera? Zuzen ere, araudiak errealitatea jaso dezan. Beraz, eztabaida normatibo horietan sartu egin behar du. Eta gainera, Alemania ez da kasu bakarra. Hori gertatzen ari da, gauza bera gertatzen ari da Kanadan adibidez. Nik adibidez Kanadan kontaktuak ditut eta homologoak ere bai, eta horiekin harreman ona dut. Eta iruditzen zait oso harro egon behar dugula. Hemen oraingoz kuotekin lortu dugunarekin. Oso ondo dago, baina orain Kanadan are urrutiago iritsi nahi dute. Hau da, kopuru gutxiego, kopuru batzuk bermatu nahi dituzte interneten. Hemen, zinemaldi batean gaude, eta zinemaldiak, edo zinemagintzako jaialdiak, alor berezi bat dira, eta horiek baliatu ditzakegu. Tira, ni oso frankofiloa naiz, frantses zalea, eta asko errespetatzen dut Frantziak egin duena, hau da, kultura errespetatzearen alde egin duen lana. Nik egia esan ez dakit nola eragin dezakegun legegileengan, baina tira, beste galdera bat entzuko dugu, lehenbizi. Chris Marson naiz, agentzia batetin ator, Kroaziako ikusentzunezkoen agentzia batetin ator, eta orain, zertan ari gara? Translazio bat egiten ari gara. Hau da, ikusentzunezko komunikazioaren zerbitzuarei buruzko zuzentaraua gure herrialdera eramaten edo ari gara. Eta hor argi dago zein den legegintza mailan dagoen maila, bai? Gai honen inguruan. Hau da, plataformek datuak eman behar dizkigute. Hori esaten da paperaren gainean, baina gero amaieran horrek ez du funtzionatuko. Nik uste dut borroka hori amaigabe izango dela. Hala iruditzen zait. Eta iruditzen zait enpresa handiek hor laissez-faire, laissez-passer praktika jarriko dutela politika hori. Eskatu egingo diegu eta ez digute daturik emango. Zergatik? Zuzentarauak ez duelako eskatzen, eta gure araudi nazionalera zuzentaraua ekarri dugunean, horrek ez digu baliabiderik ematen bermatu alizateko kontu hori. Datu horiek emango dizkigutela bermatzeko. Beraz, gutxi egin dezakegu guk zentzu horretan. Eta zein ekarpen egiten dugu, funtsak bai ematen ditugu alden neurrian. Zertarako, sustatzeko gure herrialdeko ikusentzunezkoen kultura, baina hori oso mugatuta dago azken batean. Eta hemen zertaz ari gara, bestalde oso gauzak garrantzitsuak aipatzen ari gara. Europako batzordearen mailan dagoeneko ari dira ikertzen nola lagundu dezaketen algoritmoek, hain zuzen ere, hobetzen banaketa adibidez, edukien banaketa, ez bakarrik filmak edo ikusentzunezko edukiak, baizik eta edukiak oroar. Eta horren bestez, baliatu egin behar dugu, aprobetxatu egin behar dugu espazio hori Europako batzordean duguna. Hor, gaur egun gogoeran erraldoi batzuk daude, nagusi dira, plataforma batzuk nagusi dira, eta geroz eta gehiago ari dira sartzen beren edukiak produzitzeko bideo horretan. Eta horrek badakigu nola funtzionatzen duen gizakiaren naturak, izaerak berak. Badakigu nolakoak garen, beraz, zoritxarrez, pentsatzen dut, algoritmoek guk baino hobeto funtzionatuko dutela, gizakiek baino lan hobeago dutela, eta bermatuko dutela ikusgarritasuna
eta prominentzia eta eskuragarritasuna, hau da, Europako filmeen nabarmenen eskuragarritasuna. Hor, Europako batzorde berrian, iruditzen zait, saiatu egin behar dugula, lanean jarraitzeko eta algoritmoen kontuan bultzada bat ematen jarraitu behar dugu horrek onura ekarriko luke gure sektorera. Hain zuzen ere, aurreratu alizateko, etor daitekenaren aurrean, bai? Bai, hitzartu nahi duzu aurrera. Baina, tira, nik. Gero, eztabaidatuko dugu, egia esan, Silvia entzun nahi dut lehenbizi. Izan ere, zure erakundeak, Silvia, nahi du edo saiatzen ari da Europako plataforma horiek, daudenak, dagoeneko elkartu daitezela. Eta zertaz ari gara, hemen, aipatzen ari gara, banaketa etxeak batzutan kexu direla, zergatik eskaraipeko bideoak gero eta gehiago jaten duelako, merkatuko zati gero eta handiagoa jaten duelako, eta asko ari delako aldatzen bere papera, ez da? Orain, hasi gara hitz egiten algoritmo eztaz, hau da, etortzeko dauden algoritmo eztaz. Komentatuko diguzu bizkat zuen ikuspegia enpresa independente bat zarete, eskaripeko bideoaren enpresa bat. Eskarrik asko? Bai, ni bai, italiarra naiz, baina nire elkartea frantsesa da. Eta, norbaitek ezakita aipatu zuen, edo entzun dut iraganeko Eurobot ari buruz. Egia esan iaz, Euroboten, gure elkartean aldaketa handi bat egon zen. Hasieran, duela 10 urte, gure elkartean bi talde zeuden, BOD bi plataforma zeuden, bi talde nolabait esan, baina gero egon zen konvergentzia kapitalista bat. Eta horren bestez helburua erabat aldatu zen. Gaur egun, ez da horrela, elkartea nolakoa da? Tira, urtebeten zer lortu zuen, elkartu zituen Europako 30 BOD zerbitzu, eta gainera enpresa hartain eta txikiak dira, eta hori da elpartekatzen duten gauza bakarra. Baina tira, hor 19 nazionalitate edo nortasun ditugu, BOD zerbitzuak desberdinak, eta hor oso identitate desberdinak dituzte. Horren bestez oso desberdinak dira merkatuan ezartzeko duten modua. Oso etxe desberdinak dira. Ez bodarekin lan egiten dute, T-bodarekin ere bai, marka desberdinekin, kanal desberdinetan, gehienak gainera ari dira lanean bi herrialdeetan edo gehiagotan Europa barruan. Horietako batzuk bakarrik dokumentalak egiten dituzte, beste batzuk film espezifikoak, beste batzuak bakarrik film klasikoak egiten dituzte, eta batzuk kooperazioaz ari garela, iruditzen zait kooperazioa dela giltza, tira, zer da Europa gaur egun, tira, mundu digitalean lanean ari den pertsona multzo bat da, eta plataformaz gain, beste mota bateko konpainia teknologikoak ere ditugu. Eta hemen gure kasuan, berrikuntza hitz egin behar dugu. Gure kasuan, online lan egitea gauza erraza da, baina oso modu desberdinan lan egiten dugu. Adibidez, nor daki zer den panela hitz egiten dugunean, adibidez, gure kasuan zer da? Audientziaren gana nola iritsi. Hori da, aipatzen ari garen adibidez. Ikusi behar dugu hor nola lortu publikoaren interesa, hau da, nola lortzen dugun jendea jakin dezala gu hor gaudela, eta orduan interesa sortu behar duzu, gero publikoaren akzioa behar duzu, eta haiek zurekin geratzea nahi lortu behar duzu, eta hori dena online egin behar da, eta lanabesak dituzunak oso lanabes ez ezagunak dira. Horren beste ez nola iritsi audientziaren gana. Zinema zaudenean, dagoeneko esperientzia luzea dago horren inguruan. Adibidez, antzerkia zari garenean oso erresa da, eta telebistan ere esperientzia handia dago, baina online buruz ari garenean ez dakigu nola egin, beraz, lankidetzan jardun behar dugu, ez dakigu nola konpondu arazoak.
Eta gehiago inbertitu beharko genuke behar bada garapen teknologikoetan, teknikoetan, izan ere arrazoi bat, hau da, orain plataforma horiek handiak ez izatearen arrazoi bat, batzuk badute arrakasta, baina zergatik ez dira handiak, zergatik ez dira Netflix bezain handiak, ez ditugulako teknika alorrean behar diren inbertsioak egiten, datuen inguruan adibidez. Egia da, Euroboden alorrean datuak giltza direla. Giltza dira gaur egun egia da. Baina jakin behar dugu, esperientzia bat lortu behar dugu, jakin egin behar dugu, trebakuntza behar dugu, mediak finantzatuta. Eta gainera Sofian bilduko gara urrengo aldiz, martxoaren 21, beraz, ulertu behar dugu nola funtzionatzen duen negozio honek. Eta ikusi behar dugu nola lortu hobeak izatea, nola lan egin. Hau da, VOD plataformetan lanean ari den jende gehienak oso linea editorial indartsua du. Asko datoz zinemagintzatik. Eta aurkitu behar dute pertsona ona, egokia, lan egiteko, beren publikoraino iristeko. Beraz, bai, oso gauza garrantzitsua aipatu duzu. Hau da, batzutan entzuten dugunean, batzutan eztabaida analogikoa ematen dugunek, ez da? Irtenbide digitalai buruz ari garenean. Adibidez, aipatzen dugu, merkatuetara nola iritsi. Biodiren kasuan, neko desberdinak izan daitezke kontuak, batzuetan pertsonen kontzientziari buruz ari gara, ikusten dugu, sare sozialetako mekanismoek hor funtzionatzen dutela, eta batzuetan algoritmoak gauza konplexuagoak dira. Ikusi behar da, nola lortu sare sozialetan barruan jendea nola mugitzen den jakitera iritsi behar dugu. Eta horren bestez, batzuetan jakin nahiko nuke, non elkartzen dira gogoak, hau da, buruak, pentsamenduak, non dute batura. Adibidez, begira, Euroboden sarean, Europako filmak dira gure katalogaren 77%. Beraz, noski nahi ditugula film horiek promozionatu, hori da gure katalogoa. Baina, guk ez ditugut banatzen Europako filmak, zergatik, horrek behar bada ez gaitulako, ez dugu hori egiten aberastuko garelako, aberastuko bagina behar bada Amazon bezala funtzionatuko genuke, edo Amazon izango ginake, edo beste business batean arituko ginakete. Guk film horiekin lan egiten dugu zergatik, horretan sinisten dugulako, eta gure lerroi editoriala oso garbi dugulako. Adibidez, gainera, hizkuntzaren esiagatik merkatu hori are zatituago dago, eta horregatik da garrantzitsua funts publikoak egotea. Eta zinemei dagokienez, iruditzen zait, haiek ere gu bezala funtzionatzen dutela neurri batean. Asko ari dira, denbora eta diru asko ari dira inbertitzen gauzak eskuragarri, jartzeko publikoarentzat. Eta zuk aipatu duzu, Martin, Euneko 40 da online uzten diren filmen Euneko 40 nola jartzen den? Zergatik ari gara hori egiten, hortaz iristen dugulako. Baina gero ikusi behar dugu nola iritsi publikoaren gana. Batzuetan, hiru kontu aipatu behar dira hor. Lehen bizti, banatzaileekin kooperatu behar dugu. Elkar ulertzen dugunean, errazagoa da, elkarrekin hobeto lan egitea, horren bestez kooperatzea, elkarrekin lan egitea eta elkarrizketan jartutea kate osorako onuragarri da. Bigarrenik, zinemetan, hau da, jaialdiak, zinemaldiak egotea eta online gauzak eskuragarri egotea oso ongi funtzionatzen du horrek. Adibidez, badago jaialdi bat hor, biodin, eta hirugarrenik, benetan garrantzitsua da interesa duen pertsonarekin lan egitea. Hau da, ez duzu saiatu behar denon gana iristea. Denok ez dutelako horrelako filmekiko interesa. Beraz, badago plataforma bat, frantsesa, biodikoa, eta izugarrizko arrakasta lortu du. Zergatik? Ari direlako bakarrik zinemazaleak ukitzen nolabait esateko. Zinemazaleen taldera jotzen dute nolabait esateko. Haiek dira hartzaileak. Eta film horiek ikusten dituztenek ere, batzuk bakarri dute jakin min hori. Eta filmek erakarri egiten dituzte.
Beraz, hori da, azten ari den taldea. Hor bat dira bare galdera, iruditzen zait zu aipatzen ari zaren hori, azkenean da, audientziak engatxatzeko modu desberdinak daudela, nola ez? Baina, une honetan, bai, zuk hori egin nahi zenuke, baina arazoa dirua da. Beraz, nun topatu non elkartu gaitezke, non eukirik ezakegu harremana benetan hori bideratzeko, hor, iruditzen zait, eremu horretan lan egin dezakegu eta hor jarri ditzakegu gure ahalegin eta energiak, ikusteko zein diren gure erronkak. Eta ez horren beste erregulazioaren alorrean, iruditzen zait oraindik ere algoritmo bat egoten baldin bada, orduan hor teknologia berriak eta garrantzi hartuko dutela eta horrek aukera emango digula jakitzeko besteek zein interes dituzten. Hor badira beste ohar batzuk, galderak, publikotik, mesedez, seguro nago hor banatzaileak eta egongo direla eta eukiko dituzuela aipatzeko kontuak. Seguro nago horrelako aldaketen aurrean. Apparently distributors are really happy with the... Banaketa etxeak seguru asko pozik daude ikusita BOD zertan ari den. Bai, badakit. Beraz, iruditzen zaitu orain oso garbi gelditu direla gauzak. T-bot eta S-bot gauza bereizi gisa hartuko ditugu, eta ikusten dugunez, bi elementu bereizi daude. Batetik, badugu erregulazioa, eta beharrezkoa dugu Europako filmek audientzia eskuratzea, eta horretarako mekanismoa behar dira, baina ez dago alakorik oso zaila da. Oda, Europako ikuspegia da dirua ematea jartzeko filmak eskuragarri, baina horrek ez du modu berean funtzionatzen berbada BOD plataformetarako. Baina badirudi bideoaren alorrean lan handia egin dela pentsatzeko eta kolaboratzeko eta kooperatzeko, baina ez dago oraindik mekanismo bat elkarrizketa hori gertatzeko. Eta zer ikusi nahiko zenukete? Zer nahiko zenukete ikustea? BOD plataformak eta banaketa etxeak eseri eta arazoak konpontzea adibidez? Bai, oraindik informazioa prozesatzen ari naiz, ez dakit oraindik iritsi naizen. Egia da, elkarrizketa hau garrantzitsua dela, baina ez da premiazkoena. Behar bada, film bat txikia denean Netflixen egon daiteke, baina badago malgutasuna, kuotei dagokienez. Ni Netflix ikusten dut eta badakit zein aukera dauden esploratzeko eta gauza desberdinak bistaratzeko. Beraz, niretzat, eztabaidaren zati handi bat, hori da, zuk aipatu duzuna da. Hau da, ikuspegi teknologikotik gauzak nola dauden, berritasun handiak daude, eta aukera berriak daude audientzietara iristeko. Eta nik banaketarako hori oso garrantzitsua ikusten dut. Nik adibidez, ikuspegi liberaletik hori onartu dezaket, hori ordaindu dezaket, eta nik espazio online batean lan egin dezaket. Eta nik ez dut jabetzan BOD plataforma bat, baina bueno, badaude mekanismoak audientzietara iristeko, audientziak eraikitzeko, audientziak mantentzeko, eta ikusteko nola jokatzen duten, eta oso garrantzitsua da. Hori lagungarri izango litzaiguke, naiz eta BOD plataforma txikiekin hitz egin, Txekera Republikan. Arazoa da, BOD plataforma txikiak ez direla ari beren audientzia eraikitzen, ez dirari iristen, ez dute estrategia berritzailerik, eta sinemaetara joaten naizenean ikusten dut banaketa ez dela ari edatzen. Badakit ez dugula lortuko etekin handirik, bapatean. Baina oraindik, hala ere, iristen zait, esperientzia eduki behar dugula, nire denbora eta nire ezagutza zerbait garatzeko inbertitu egin behar dudala, nire ezagutza banaketa txikien alde. If I may add something to this, Gauza bat erantzi behar dut. Etekin buruzari gara, nola ez? Lanean ari gara eta dirua irabaztea espero dugu, ez da? Baina tira,
Nik badut impresio bat, behar bada oker nabil, baina mirari bat espero dugu gure BOD plataformetan. Behar bada antzerkiaren munduan ere gertaletik ez dakit. Egia da, gauza asko egin ditzakegula gure publikora iristeko eta plataforma garatu ditzakegu, txikiak. Eta BOD plataformetan lan egiten duten jende gehienak zer dira, 5-10 lagun dira, eta alderdi teknikoak dituzte lanerako gai nagusi. Eta horretan, gauza asko, diru asko gastatzen dute, diru asko bideratzen dute horretara. Batzuetan, departamentu teknikerako diru gehiago bideratzen dute beste departamentu garrantzitsu batzuetarako baino. Eta horren beste iruditzen zait oso fluxu arina behar dela eta bultzatu egin behar dela hori. Gainera, arauen ikuspegitik, ez dago nolabaiteko modu logiko erraz bat kate osoa babesteko. Europako funtsak daude, baina benetan behar dugu elkarrekin lan egitea, are gehiago, eta elkar hobeto ulertzea. Hori lortzeko, zertan ari naiz, digitalaz ari naizenean, teknikaz ari naizenean. Kultura bera ari da alor digitalera hurbiltzen. Eta horremestez, erabili behar ditugu hitz egokiak teknikaz ari garenean. Erraza da guretzat esatea, bilaketa ingeniariak behar ditugula eta algoritmo hobeak behar ditugula, baina inork ez daki hori nola egin. Ez, egia da. Egin behar duguna da teknologian inbertitu. Eta VOD plataformak dagoeneko ari dira hori egiten. Funtzionatzen dutenak, eta funtzionatzen ez dutenak iztena ari dira. Hau da, teknologian sartzen ez direnak. Eta katalogo edar bat eduki dezakete, baina ez dute beren inguru teknologikoa ezagutzen. Batzuk ongi dihartute. Eta Netflix, adibidez, oso arrakastatxoa da. Gero, guk ezin dezakegu hori ordaindu, egia da. Batzuetan, iruditzen zaitez dugula hizkuntza bera hitz egiten. Zer da Netflix? Netflix da informatika departamentu bat. Ez du inolako zerikusirik zinemazale izatearekin. Hor, aditu teknologikoak ditugu eta mekanismo hori aurkitu zuten. Bit eta Silviak aipatzen dute beharrezkoa dela merkatua pizteko, estimulatzeko mekanismo bat. Eta iruditzen zait nire ikuspegi bintzat nahiko baikorra dela hori. Baina nork inbertituko du denbora eta dirua horra aipatzen duzuen horretan, falta den horretan eskaria estimulatzeko, adibidez, arpidetza duen plataformetan eta eskaripeko plataformetan. Zuek esaten duzue hori egin daitekela, baina nik esaten dut, tira, hor beharrezkoa izango litzateke, nola baiteko pizgarriren bat, ez da? Zein izango litzateke? Ez dakit, baina nahi baldin badugu, gaur egun ongi funtzionatzen duenak ongi jarrai dezala, ikusi behar dugu, banaketa etxe batek inbertitu egiten duenean, gero onurak daude, etekinak, eta guk ez dugu nahi, eredu hori amildegira iristerik eta betiko galtzerik. Eta horren bestez kolaboratu egin barko genuke hori ari gara esaten. Bestaldea aipatu dugu araudi berriak. Kontu hori oso komplexua da. Nik egia esan ez dut oraindik ere ongi ulertzen kontu hori. Teknologia hitz egiten duzuenean oso teknologia desberdinak daude. Hau da, kontzepzio mugatu bat dut nik algoritmo baten inguruan. Eta baliteke iraganeko zerbait izatea. Ez dakit. Iruditzen zait, hor oraindik askoz gehiago hitz egin behar genezake, egin beharko genukela aldaketa horri buruz. Eta panelarekin amaitzeko. Uste dut baietz, hobetzen ari garela, eskariari erantzuteko orduan, dagoen horri erantzuteko,
networks, we can stimulate that demand much more successfully. If you already know you want to watch something, this is the greatest Baina- time to be alive ever. If you're an art house film fan, there's never been a better time to be an art house Horretarako ikusleek jakin behar dute zer ikusi nahi duten. Baldin badakite, hor dauzkate gauzak, baina zer gertatzen da eta niretzat horia kezkagarria? Zer gertatzen da beste ikusle horiek akulatu nahi baditugu? Ez badakite oraindik adibidez zinema gustatzen zaiela, ezta? Eskaria sortzen, oraindik ikasi egin behar dugu, eta horretarako lankidetza beharrezkoa da. Hemen gaudenen artean eta hor zaudetenen artean. Ea denon artean, arazo honi irtenbide bat ematen diogu aldela asteazkena baino lehen. Eskerrik asko zuena arretagatik, geroxeago jarraituko dugu.